Alegria Activity, Experiential Marketinga, komunikazio globala. 185 pertsona inguru Europan eta Iberoamerikan. Bezero nabarmenenak, Euskal Administrazio Publikoa, Foru Aldundiak, Bizkaiko Foru Aldundia, Eusko Jaurlaritza, Iberdrola bezalako enpresa pribatuak, Espainiako Administrazio Publikoa. Komunikazio kanpainak egiten behar dugu, komunikazio globaleko kanpainak, komunikazio mota horri experiential marketing deitzea gustatzen zaigu. 1987, 1988 urtean, lurreko garraioaren antolamendurako legea sortu zen. Lege horren arabera, 18 urte baino gehiago zituzten ibilgailuen jabe ziren enpresek, 18 urteko antzinatasuna zuten ibilgailuek ezingo zuten erabilera bereziko garraio lanik egin. Ni sasoi hartan merkatuko familia enpresa batean nengoen, Autobuses Alegria, garraioaren sektorean eta argatik ibilgailu haiek berrerabiltzeko, erabiltzeko ideia bururatu zitzaidan, komunikazio kanpainak eta formazio ekintzak egitea, gero birziklatu, berreskuratu eta berriz erabiliko genituen unitate haien bitartez. 3 urte egon ginen, ideia izan genuenetik saltzea lortu genuen arte, oso prozesu idorra, soila izan baitzen. Beno, prozesua evolutiboa izan da. Oinarrizko komunikazio produktu batetik hasi eta gaur arte. Egun, experiential marketingean oinarritzen gara. Hau da, esperientzia, sentimendu, emozio eta sentsibilitate jakin batzuen baitan kokatutako komunikazioan. Proiektu guztietan bezala, inongo zalantzarik gabe, gizataldea ezinbestekoa da gure enpresan. Gure antolaketa sistema horizontala da. Esango nuke izaera asamblearioa duela. Horrek, trukatzea eta elkarrekin komunikatzea ahalbidetzen digu. Komunikazioa eta proiektuen zein ekoizpen prozesuen errealizazioa talde osoaren artean bideratzea. Enpresa dekalogoaren lehen premisa, bezeroekin erlazionatuta dago, eta zera da, bezeroak negozioaren odola eta bizigarria dira. Komertzialki nazioartean mugitzen gara, baina inongo zalantzarik gabe, Euskal merkatua beti izan da erreferentziazko merkatu bat, merkatu garrantzitsua guretzat. Gazetagunea kanpainak egin ditugu teknologia berriak unitate mugikorren bitartez hurbiltzeko. Energia alternatiboen promozio kanpainak egin ditugu. Energia bizi. Produktu hori Euskal geografia osora hurbiltzeko kanpaina ezin hobea izan zen. Euskaraz irakurtzeko promozio kanpainak egin ditugu. Donatoren tertulia, etxe bizitzen promozioa kanpainak egin ditugu. Ez bakarrik Euskal Herrian, baita beste esparru batzuetan ere. Pariseko hirigunean, 5 urterako lehiaketa bat irabazi dugu. Uraren kontsumo arduratsuaren kezka hurbildu, bultzatu eta promozionatzeko. Berrikuntza, enpresa beste eremu batzuetara, negozio ildo berrietara bideratzeko ikerketa eta eboluzio etengabearen ondorio sortzen da. Une honetan, SAT Robuskar ibilgailua sortzen ari gara. Hondamendi egoeretan, jende multzo handietan, ibilgailuak asistentzia teknologia ahalbidetuko du. Internet sarea, telefonoa, irratia, satelitea eta abar. Ikuspuntu sozialetik edo beste edozeinetatik, hondamendietan gertatu daitezken beharrei erantzuteko. Berrikuntza, enpresaren evoluzioan, garapenean gero eta presentzia handiagoa hartzen ari da, baina gauza bera lor daiteke taldeen formazioaren, garapenaren bitartez ere. Taldeok, zenbait kontzeptutan korapilatuta gera daitezke, zenbait egoera historiko xamar edo protohistorikotan eta aurrera egiteko formazioa, bisitak, harreman teknikoak eta teknologikoak eratu behar dira beste erakunde batzuekin, beste enpresa batzuekin. Gure gizataldeek aurrera egin eta enpresei ere aurrera egiteko bidea eman diezaguten.